Gaur egun agian gehien entzuten ari dudan taldea, Fontaines DC taldea da, talde irlandarra. Momentuz 4 diska atera dituzte, eta nire favoritoena beraien alegia Dogrel da lehenengoa. Igual soinu zuzenagoa edo gorrinagoa daukalako, baina egiten ari duten bidea asko ulertzen dut, eta uste dut badaukatela bide luzea horretikan. Eta azkenik esan abeslariaren proiektu pertsonala baita ere asko gustatu zaidala. Diska, Rufus the Pretty Flyeren Magnolia diska esango dut. Asko entzun dudan diska da. Igual orain zainbeste entzuten dudan musika da, pop psikodelikoa edo lantzen dute. Eta, esan letren alden, hori amodiozko eta naturari buruzko letrak direla eta referentzia pila bat sartzen dituztela, eta hori desente gustatzen zait. Lasartera joango naiz, eta Pogromen hiltzeak abestia esango dut. Ez dute ofizialki atera, baina erraz aurki daiteke interneten. Joy Division edo alako taldeak etortzen zaizkit burura Pogromen entzuten dudanean, eta asko gustatzen zait Pogrom. Letraren aldetik, Sara Zuzaiaren Misty abestia esango dut. Gauz arraro bat gertatzen zait abesti honekin. Uste dute oso pertsonala dela, baina nolabait nire belaunaldiko edonork igual identifikatuta sentitu daitekela letrarekin. Eta gero, beste bat esango dut, Lisaboren frase bat, dala norberak badu berariak korapilo hontan. Gelakoters taldeko Nick Royal eta Robert Strings esango dut. Haien artean zeukaten kimika flipatzen dit. Eta gero esango dut baita Joseba Baleztena, hemen Amaika proiektutan ibilitakoa. Sexty Sexers, Izaki Gardena, Julius Drummond, Izukari asko gustatu zaidan proiektua. The Final Boss. Batez ere streaming bidez entzuten dut musika, orain Bandcampen nago. Baina baita ere kotxean CD asko entzuten ditut, eta baita etxean gustatzen zait noizbehinka viniloak entzutea. Hemen herrian Olazpin, festetan, montatzen dugu festival alternatibo moduko bat edo aleko zehozer, eta herriko taldeak plazaratzeko erabiltzen duguna. Eta hori ez dugu ez kartelik, zer dutegirik ateratzen, da herritik herriarentzat. Bareto mitiko bat esango dut, Gel Dorado, Gasteizen, eta iruditzen zait rock and rollaren temploa dela. Galdera hau oso zaila egiten zait erantzutea. Amaika kontzertu esango nuke. Trampa txiki bat egingo dut, eta esango dut aurten ikusitako kontzerturik onena. Hori bai argi daukadala. Eta izango da Frankie and the Witch Fingers, Silo Ziben. Hori King Gizzard edo Osis taldeak etortzen zaizkit burura. Eta gaua borobiltzeko, Hiuz talde irindarra hotza gainen egon ziren. Stupenda Jones taldearen Adonde va parar diska izan zen. Horatzen naiz ume moko bat izan eta tabernara jutea justu batera zuten egunean berean diska hori erostera. Erosi dudan azkeneko diska, Gizon berria izan da. Aritz Aranbururen proiektu pertsonala, uste dudala. Eta musikalki punk edo death metal, black metal edo alako zehozer izango zen. Hori, esan Aritzek ateratzen du musika okimoki arrotzak, flash, asko gustatzen zaidan.